bere bidea jarraitu zuen gure arteko bizitza lurtara utziz, atzean utziz. Bihotz-bihotzez eskerrak eman nahi dizkiogu Iñakiri, bai konpartsakide gisa eta baita ere eraktunde gisa egin dizkigun ekarpen guztiengatik. Iñakik konpartsako kide izatearen balioak transmititu dizkigu, non gutako bakoitzak ahal duena ematen du talde indartso bat lortzeko eta emandako guztiaren batuketak beti dauka emaitza bakarra. Bat, konpartsa. Iñaki konpartsara sartu zen ideia garbi batekin. Konpartsa kultura da. Kultura herria da. Herria bizirik nahi dugu. Arrasate bizirik behar dugu. Konpartsaren bitartez gure ekarpena egiten dugu arrasaten bizirik iraun dezan. Eta ideia horrekin laguntza eskatu zuen eta aurkitu ere egin zuen. Eta lortutako laguntzarekin eraman zuen konpartsa adin guztietako pertsonei irekita dagoen erakunde bat izatera. Inolako bereizketari gabe bakoitzak ahal duena emanez. Neskok eta mutilok berdintasunez dantzatu ditugu erraldoiak 3 erraldoien tamainetan. Txikiak, ertainak eta handiak, eta baita ere kilikietan. Eta konpartsa irekita jarraitzen du jaiei eta arrasateri ekarpena egin nahi dieten adin guztietako pertsona guztientzat. Iñakiren aportazioak erraldoi eta kilikietan ugari eta askotarikoak dira. Hau txikien erraldoi txikietan antolakuntzatik erraldoi handien partaideen arteko giroa sustatzeraino. Berak egin dituen lana banan-banan izendatzea duten balioa kentzea litzateke. Izan ere, ekarpen guzti horiek bihurtu dute konpartsa gaur egun den erakundea. Iñaki poztasunez eta harrotasunez ikusten zuen konpartsako partaide batzuk hau txikiak zirenean sartu zirela konpartsara erraldoi txikiak eramateko. Handiagoak egiten ziren heinean erraldoi ertainak dantzatzera pasatu zuten. Eta gaur egun konpartsako kide izatearen jarraitzen duten erraldoi handiak dantzatuz horretarako adina, indarra eta gorputza badutelako. Umeko eskorretik gazteak izan arte konpartsa jarraiten duten gazteak zalantzari gabe eurea da meritua. Baina konpartsaren barruan gustora egotzea askoren lana da. Iñakik sortu duen zerbait da. Izan ere, Iñakik erakutsi dio konpartsakide guztiok bat garela helburu komun batekin. Arrasateko aurren ilusioa piztea eta erraldoiak eta kilikiak ikusten dutenean gozatzea. Eta aurren bezala nagusiek ere konpartsaren emanaldiak ikusten gozatzen dute. Azken finean, herri osoak gurekin gozatzea lortu dugu. Horrela, erraldoien eta kilikien konpartsaren emanaldia jende gehien biltzen duen jai ekitaldietako bat bihurtu da. Horrek ere Iñakiren lana eta dedikazioa isladatzen du. Horregatik guztiagatik erraldoi txiki, ertain eta akti bakoitzaren dantza pasu bakoitzean Iñakiren presentzia dago. Agur eta ohore